koizunek gune autogestionatu hau itotzea dute helburu. Gainera, gaur beste hiru izun iritsi zaizkigu. UPNren egungo alkatetzak zuzenean jarri dizkiguna. Haietako bi, aurten inauterietan emandako kontzertuengatik dira. Eta hirugarrena kalean kartelak jartzeagatik da. Beraz, egungo alkatetzak gaztetxaren aurka jarri duen laugarren izuna da. Eta 2022ko beste hiru izunekin batera, 7 izun jaso ditu guztiaia da. Alkatetzak, zigor guzti hauek pilatzen ari da, gaztetxearen aurkako erasoaldi, are larriago bat justifikatzeko. Eta lasi helarazi zigun alkateak, berak udalaren azken plenoan. Helburu hori jarraiki, uler daiteke orain kaleak, kartelak jartzeagatik jasotako izun. Gainerako izun guztietan, udaltzaingoak alegatu du gaztetxea etela musika ekitaldiak egiteko baimena duengune bat. Eta bizilagunei iragozpenak sortzen dizkiegula. Sortzen den zarataz, kontziente gara. Eta horregatik urtean, laupa bost musika ekitaldi baino ez ditu egiten. Gu beti egun gara prest arazoak lantzeko. Beti egun gara harremanetan bizilagunekin, eta koartiatara iritsi gara. 2008ko izunak, zuzenean UPNren alkatezak jarri ditu. Eta 2008ko hiru izunak, bakoitza 6.000 eurokoa, Nafarroako gobernuan. Beraz, gure aldarrikapenak argiak dira. Batetik. Nafarroko gobernuak, hau da, PSOEak gero baita eta kontigo zurekin alderdiek, zein UPNko egungo udalak, gaztetxaren aukako izun guztiak eta errepresio ekonomikoa, bertan bera auztea. Eta bestetik, poliziaren jazarpenarekin eta identifikazioekin amaitzea. Gizarrako gazteentzat, jarduera soziokulturalentzat eta gazteen garapen politikorako topaleku garrantzitsua dela uste dugu.